zure ametsetako etxean zaude. Gurean beti oporretan sentituko zara. Geldirik egotea ezinezko egiten bazaizu eta leku bakarti eta isilak gustatzen bazaizkizu, etxe hau zuretzat dago egina. Edonora bidaiatzeko askatasuna emango dizu. Mendi naiz itsasora, urrunera zein hurbilagora, bizilagunekin edo bakarrik. Nahi eran, sar zaitez mundu berri honetan eta bizi leku berrietan. Hau zure ametsetako etxe ibiltaria da. Handia eta erosoa da. 6 lagunek bidaiatzeko, 2 ohe parea eta literak atzean. 5 bazarete, tolestu atzeko beko litera eta bikoiztu ezazu maleteroa. 4 bidaiatzen baduzue, egongela beti prest izatea abantaila handia da. Atzeko 2 literak eta gainaldeko 2 lagunentzako oheak erabat bereizten dituzte gaueko eta eguneko guneak. Berrikuntza sorta amaigabe aurkituko duzu. Eskailera elektrikoak, altzari egokituak, 3 suko sukaldea, kristalezko tapadun arraska, komuna, ur garbiarentzat 60-120 litroko depositua, dutxa banatuta, entxufeak, 12 volt eta 230 volt, zeharkako LED argia, kanpoalderako LED argia sarrerako atetik pizten dena, berogailua eta urberoa, irratia, telebista, bere 140 zaldiko motorrari esker, kotxe bat gidatzen duzula irudituko zaizu.